Gaur ezagutuko dugu Sam Smith. Sam Smith 1982an jaio zen Cambridgeshire, Erresuma Batuan. Oso txikitan hasi zen abesten ikasten eta gaztetxoa zenean Londresera joatea erabaki zuen musikaz bizitzeko. Lady Gaga inspiratu zuen hau egitera. 2013an atera zuen bere lehenengo EPA, Nirvana, baina ezaguna egin zen 2014an atera zuenean Stay With Me hita. Handik aurrera Sam Smithek asko aldatu zuen bere estiloa, bai musikala eta baita bere estilo propioa ere. 2017an elkarrizketa batean esan zuen pertsona ezbitarra zela, eta 2019an post baten bidez bere jarraitzaileen eskatzen zien izen ordain neutroak erabiltzeko. Beti aldarrikatu du pertsona ezbitarra dela eta generoen bitartasunarekin bukatu beharko genukela. 2022an atera zuen bere azkeneko diska, Gloria, eta bertan dugu Unholy abestia Kim Petrasekin. Smash hit hau lehenengo zenbakian egon zen Billboarden eta Grammy bat ere irabazi zuen. Honek bihurtu zuen historiako bi trans pertsonek sortutako lehenengo abestia hau lortzen. Beraz, gora Sam Smith eta gora beren ahotsa altxatzen duten pertsona ezbitar guztiak.